Hemeretzigarren mendean, sortu berriak zian Ameriketako Errepublika berrietako gobernuek migratzaileak ben herrialdetara iristeko benetako kaptazio lanak bultzatu zituzten, jendia behartzuten herrialde berri horiek populatzeko, herrialde berri horietako jarduera ekonomikoak bultzatzeko, eta gainera, hainbat enpresa sortu zian, Europako migratzaileak Ameriketako lurralde horietara eramaten zituztenak. Noski enpresa horiek irabazbidea migratzaile kopuruaren baitan zuten, orduan benetako lanketa egiten zuten ahalik eta migratzaile gehiena juteko. Honen guztian ondorioz baita ere, sortu zian migrazio sareak, sortu zian, lehenengo iristen zianak, Europan zeudenei dei bat egiten zietelako lurralde haietara juteko. Horrela osatu zian migrazio sareak, eta sare horien baitan milioika europarri izan zian, 19. mende horretan, zehar Ameriketara juntzianak. Hemeretzigarren mendean eta 20. mendean nagusi izan ziren kaptazio politikak, Hego Amerikan, Amerikako Estatu Batuetan, baina baita Europan ere kolonia horiekin egun desagertu egin dira. Une honetan, Europak migratzailei bidaltzen dien mezua da etzarete ongi etorriak, asilo politikoa eskatu nahi duzuenok, errefuxiatuok, arazoak izango dituzue babesa lortzeko eta arrazoi ekonomikoengatik zatoztenak zuzenean ezarete ongi etorriak, ez dago tokirik zuentzat. Hori da, 21. mendean, Europak migratzailei eta asilo eskatzaileei bidaltzen dien mezua. Azken urteetan Europak bere mugak itxi ditu, esitu egin ditu, harresiak eraiki ditu eta gainera muga horiek externalizatu, mugako poliziaren rola utzi du Marokoren, Libiaren edo Turkiaren eskuetan, eta harrera politika oso zorrotza da une honetan Europako batasunean. Mezua argia da, etzarete ongi etorriak, ez dago denentzat lanik, eta orain arte lanesku merkea balira bezala erabiltzen zituzten herrialdeek mezu hori zabaldu nahi dute gehiago iritsi ez daitezen. Beraz, ikuspuntu horretatik atzera pauso bat ikusten ari gara, eta gainera ikusten duguna da Europa mailan ez dagoela estrategia finkorik, pertsona hori guztiei bisatu bat emateko eta lan duin bat eskaintzeko. Izan ere, azken urteetan Mediterraneo gurutzatu ostean Europara iritsi diren migratzaile gehienak lanesku merke gisa erabili dituzte, baina pertsona horiek gure herrialdeetan elkarbizitzeko erremintarik izan ez dezaten politikak eskaini gabe.